Pelbisaren oinarrian dauden gihar eta lotailuen multzoa da zoru pelbikoa, eta pelbiseko organo guztiei eusten die. Hala nola, maskuriari, umetokiari, prostatari eta ondesteari. Funtzionamendu normala ziurtatuz. Zoru pelbiko funtzionala izatea funtsezkoa da organo horien osasunerako oro har, baita kirol errendimenduarentzat ere. Kirolarien artean, gernu inkontinentziaren prebalentzia handia izan arren, 35 eta 40 inguru, tabu izaten jarraitzen du horri buruz hitz egiteak. Eta ez zaio behar adinako arretarik eskaintzen. Bideo honetan, muskulatura garrantzitsu eta gehienetan ahaztu honekin lanean hasten lagunduko dizugu. Behar bezala aktibatzen eta indartzen ikasiko duzu. Egin ezazu gure kirolariekin. Ahoz gora etzanda jarriko gara, hankak tolestuta, eta aldaken altueran zabalik. Belaunen artean eta oinen artean teniseko pilotatxo bat izango bagenu bezala. Oinak lurrean finkatuta eta besoak gorputzaren alboetan. Esku azpiak lurrean jarrita. Gure gorputzaren berme puntuen kontzientzia izan behar dugu. Gure gorputzak lurrean uzten duen aztarna behatu. Oinetatik hasiko gara. Lurrean finkatuta daudela nabarituko dugu. Pelbisa igo eta sentituz. Lurrean atseden hartzen duela nabarituz. Igotzen jarraituz gero, ikusiko dugu, gure gerrialdea ez dagoela lurrean bermatuta. Hutsune bat geratzen dela. Eta igotzen jarraituz gero, sentituko dugu saietsa gure eskapulen parean ondo bermatu daitezkeela, sorbaldekin batera. Jarraian, gure lepoak, zerbikaletan beste espazio bat osatzen du, lurra ukitzen ez duena. Eta azkenik, buruaren oinarria, oksipitala, lurrean finkatuta izango dugu. Arnasa lasai hartuko dugu eta gure gorputza posizionetan sentitu. 3 edo 4 arnasketa egingo ditugu. Autoelongazioak zoru pelbikoa aktibatzea errazten du. Aurreko ariketako jarrera berarekin jarraitu behar dugu eta autoelongazio bat egin. Burutik hasita, bizkar osoaren elongazioaz jabetu behar dugu. Arnasa kontzienteki hartu. Arnasketarako, arnastu airea sudurretik, eta airea botatzean, ahotik bota. Arreta jarri behar dugu gure bizkarrezurra luzatzen. Sentitu nola hasi daitekeen zure bizkarrezurra. Belarrietatik atzera tira egingo balizute bezala. Burua pelbisetik urrunduz. Zilborra, bularrezurerantz doa. 3 edo 4 arnasketa egingo ditugu. Arnastu 2 alditan, eta arnasa bota 3 edo 4 alditan. Arnasketa jarraitua eta apnearik gabekoa. Honakoa, oso ariketa erraza da zure zoru pelbikoan osasun pixka bat gehiago izateko, jarreraren kontzientzia handiagoa eta kontrol lumbopelbiko handiagoa izateko. Jarri eskuetako orpoak pelbiseko hezurretan, gandor iliakoetan. Atzerakusleen gorringoak elkartu egiten dira pubiserantz joz, eta atz lodienak ere elkartu egiten dira, triangelu bat osatuz. Triangelu bat bezala egiten dugu 2 eskuekin, gezi bat bezala pelbisaren gainean. Hankak eta belaunak paraleloan mantenduz, pelbisa mugituko dugu. Gezia lurrerantz eta sabairantz eraman nahiko bagenu bezala. Arnasa hartu apnearik egin gabe. Pelbisa leunki mugitu aurrera eta atzera. Jarraitu arnasa hartzen, eta aldakari eragiten. Ondo sentitzen. Mugimendu txikia edo zabalagoa izan daiteke, bakoitzaren arabera. Zoru pelbikoa koordinatuta funtzionatzen duten beste egitura batzuekin konektatuta dago. Garrantzitsuenetako bat diafragma da, eta beste bat zeharkako muskulua. Mugimendu koordinaturik ez badago eta muskulatura horiek aktibatzen ez badira, ez da zoru pelbikoaren mugimendurik egongo. Lehenik, erpuruarekin eta erakuslearekin saiets hezurretako beheko aldeko larruazala banandu edo askatu egingo dugu. Bigarrenik, eskuaren alboarekin, atzamar txikiaren kanpoko ertzarekin, bularrezurretik hurbilen dagoen aldetik azken saietxera jaitsiko gara. Saietxak barrutik ukitzen saiatuz, dena edo aldugun guztia. Sartzeko apur bat behartuz, minik hartu gabe. Hirugarrenez, gure atzekin 2 eskuez lagunduta, saietxen barrualde osoa zeharkatuko dugu. Atzamarrak aldugun guztia sartuz, minik hartu gabe. Mutur batetik bularrezurreraino goat. Eta hortik, bizkarrezurretik hurbilen dagoen beste muturrera. Lasai hartuko dugu arnasa diafragma masajea ematen dugun bitartean. Arnasketaren kontzientzia hartuko dugu. Orain, eskuak saietxetan. 5 arnasketa egin behar ditugu saietxe mugimendua sentituz. Arnasa sudurretik hartu eta ahotik bota behar da. Haziz, orain arnasketa behartua egingo dugu. Eskuak saietxetan ditugula jarraituko dugu. Behartutako 5 inspirazio egin behar ditugu.
Arnasa hartzean, saietsak irekiz eta eskuekin erresistentzia pixka bat eginez. Arnasa botatzean, saietsak itxi eta eskuekin lagunduko diegu. Toraxeko kaxaren mugimendua sentituko dugu. Diafragma mobilizatzearen garrantziaz jabetuko gara. Zeharkako muskulua abdomeneko muskulaturako sakonena da. Bere aktibazioa automatikoki, kontzienteki egin behar da. Mugimenduan gaudenean egonkortzeko. Baina nahierara aktibatzen jakiteak, modu kontzientean, modu seguruagoan lan egiten lagun diezaguke. Artikulazioa anitzeko ariketetan eta pixu librearekin gure egunerokoan. Goazen orain zoru pelbikoaren eta muskulatura sakonaren loturarekin. Zure eskuekin aurkitu goiko eta aurreko arantza iliakoak. Hau da, pelbiseko bi hezurretatik gehien irteten den zatia. Hortik mugitu bi hatz erdiko marrara eta beste bi beherantz, gutxi gora bera. Eremu honetan, erraxamar azta daiteke zeharkako muskulua ariketa hau eginez. 5 arnasketa egingo ditugu. Baina arnasketa ezpainak zimurtuta eta lerratuta egingo ditugu. Bizkarrezurraren luzamenduarekin eta zilbor uzkurdura arin batekin batera. Hau da, zilborra sartuta. Horrek zeharkako muskulua aktibatzen du, eta zoru pelbikorantz bultzada askatzen du. Uzkurdura isolatua sentitu behar da, ez aktibatu abduktorerik, ipurmasailik edo abdomeneko ondesterik. Inspirazioan gorputza erlaxatuko dugu. Gainerako ariketen posizio berean jarraituko dugu. Eta oso kontziente izan da, eskatutako muskuluak bakarrik uzkurtuko ditugula. Zoru pelbikoaren muskulatura. Kontuz, ipurmasaia edo abduktoreak ez uzkurtzearekin. Muskulu horiek kokatuko ditugu. Kontrakzio, erlaxazio jarraitua egingo dugu. 10 aldiz egingo dugu, uzkurtu. Imaginatu gas baten kanporatzea atxiki edo gorde nahi dugula. Eta orain, erlaxatu. Muskuluak kokatu behar ditugu berriro. Uzkurdura progresiboa egingo dugu. 5 aldiz. Uzkurtzeko, gas baten kanporatzea atxiki nahi dugula imaginatuko dugu. Baina uzkurdura pixkanaka gertatzen da. Igokailu bat izango balitz bezala. Muskulu horiek igo nahiko bagenitu bezala. 3 edo 6 segundu eutxiko diogu. Kontu zurbileko muskulurik ez uzkurtzeko. Ipurmasaiak edo abduktoreak. Erlaxatu. Arnastu. Eta arnasa botatzen hasi aurretik uzkiko jasogailua uzkurtuko dugu. Ondoren, arnasa botako dugu sisipasan. Ipurmasaia igota eta azten ari garenaren sentsazioa edukita. Ipurmasaieko zubia eginez. Ipurmasaien uzkurdura sentitu behar dugu, bai eta zangoen atzealdea ere. Iskioak, arnasa botatzen dugun bitartean. Eta batez ere, goian gaudenean. Inspirazioa egin behar dugu hasierako posiziora jaisten dugun bitartean. Muskulatura erlaxatuz. 3 edo 4 errepikapen egingo ditugu. Arnasketak egokitu egin behar dira. Apnearik egin gabe. Nekatu egiten garela ikusten badugu, 2 arnasketa normal egin eta jarraitu egingo dugu. Jarrera berean, baina besoak sabairantz luzatuta. Arnasa botako dugu. Eta bitartean, besoak buruaren atzealdean jarriko ditugu. Sisipasan eta zilborra uzkurtuz. Gorputza hasten ari dela sentitzen dugu. Arnasa botatzen hasi aurretik, uzkiko jasogailua uzkurtu behar dugu. Inhalatzean, besoak hasierako poziziora eramango ditugu. 3 edo 4 errepikapen egin behar ditugu. Lehenik zutik jarriko gara. Jarrera neutroan, hankak irekita aldaken zabaleran. Aldaka neutroaren jarreran, besoak gorputzaren alboetan jarriko ditugu erlaxatuta. Airea arnastuko dugu. Eta hotik bota, sisipasan. Azten ari garela sentituz. Gure belarriak sabairantz doazela eta gure zilborra pelbisetik urruntzen dela. Hau, 3 aldiz egingo dugu. Jarraian, zutik jarriko gara. Ardatza aurreratuta. Aurrekoaren ariketa bera da, baina orain gure gorputza pixka bat aurrerantz makurtzen da. Gure gravitate zentroa, gorputza ardatza, aurreratuz eta gure gorputzaren pixua gure oinen aurrealdean nabarituz. Arnasa hartu, eta hotik botako dugu. Sisipasa eginez. Azten ari garela sentitu behar dugu. Gure belarriak sabairantz doazela eta gure zilborra pelbisetik urruntzen ari dela. Hau, 3 aldiz egin behar dugu. Hau, hasiera izan daiteke zoru pelbikoaren lana zure eguneroko entrenamendu errutinetan integratzeko.
Kontuan hartzera, barneratzera eta jarraipena ematera animatzen zaitugu.